Lehengunean lagun batzuk gonbidatu nituen kontzertura, Donostikora, eta esan zidaten, orkesta sinfonikoarekin, dela, elegante jantzita joan behar da. Aletu zidaten da. Konturatu nintzen, ez, behar bada, gure hasierako kontzertu ura bezala, ez, hasieran ez geneukala oso klaro, ez, nola gertatuko ziren gauzak, baina eskatu nahi dizuet askatzeko, egiteko gorputzak eskatzen dizuen hori, eta guk orain ala egingo dugu. Aspaldi hontan gabiltzalako zuzenean jo gabe, eta gogo handia daukagulako zuei gaur gure kantuak eskaintzeko eta zuekin batera disfrutatzeko. Beraz, zuentzako hurrengo kantuak. Azken aiz, silpea